Aizearen bizilekua zen, geroztikan etxez da jendez betea. Umentzat beharrezkoa da eskola izatea. Atreiuak jarri ziren arren, azpian guztiak pozik ibiltzeko. Eskolaren barruko bihotza falta da egiteko. Guraso eta irakasleako hartuta egoeraz, zerbait ederra sortu daiteke aurrean dagon aukera. Maitasun izpiz betez paretak lagun artean euskera. Herri berrian ibil gaitezke aizea bezala egaz. Sarri guren eskola berria sortzen, sarri guren herri bat sortzen. Sarri guren eskola berria sortzen, sarri guren herri bat sortzen. Artu arnaz prestalanerako gure eskuetan daukagu geroa. Barruetan senti dezakegu izbitxoren beroa. Guraso eta irakas